ze mutil maitakorra beren neskalaguna eskutik heltzen. Posible alda, neskalagunak arrotz egin dio? Ezagutu ez balu bezala? Jende aurrean lotxatu egiten da, ala? Gixefoa, neskalagunak duela gutxi utziko zuen eta eskutik helduta joatea faltan botako du. Geldi hor, zaplasteko nahi ezpalin baek. Jesus, neskaf. Eskoa besterik ez du nahi, eta ez bizitza guztirako elkarrekin egotea. Eskoa bakarrik emaiozu. Venga, hala, lortu du.